girotua. Jonek bere ibilbide profesionalarengatik pista batzuk edo lagungarri izango zuela novela egiteko. Egileari buruz esan, eta bain asko gogoratuko duzu, telebista munduan egin duen ibilbideagatik, kazetaria da, telebistan aurkezle izan da, film laburrak zuzendu ditu, gidoigilea, aktorea ere bai, eta orain idazle eta lenguak utzi gabe. Esan bezala, erronka berri honi heldu dio, eta thrillerra da, esan bezala, eta lehen Kankaleko misterioan liburu horretan, baitere genero beltzari ere heldu zion, baina nik uste liburu honetan egin duen ahaleginagatik, personaiengatik, trama berabegatik, pixka bat aurrerago egin duela. Uste zera bereziki gustatzen zaion generoa da, edo zergatik aukeratu duen tematika edo genero hori. Ez liburuaz edo tramaz asko izango, olako liburuetan gertatzen den bezala, misterio badago, hilketa batzuk daude, liburuan nahiko, azalean nahiko garbi gelditu dira, eta bi detektibe dira protagonista nagusia. Ertantzatik, hankasatze baten ondorioz, bota zituzten bi ertzain hori. Bala eta Clemente deitzen dira. Nik uste novela honek, daukat konfiantza, aurreko bezala irakurlearen jakinminea eta erakarriko ditula, eta besteak beste nik uste pertsonaien eraikuntzan, sinesgarritasunan dagoela liburu honen balioa. Olakotan gertatzen diren bezala, fikzioa, horko trama, eta detektiba hauen bizitza personalak edo nahazten dira. Eta, bukatzeko, esan, jone hitza eman horretik, liburu honek nik esan nuke lau ezaugarri bat ditula, esan bezala irakurlearen arreta pizteko. Bata nik uste Bala eta Clemente pertsonaiak dira, indar handia daukaten pertsonaiak dira, oso ondo eraikiak dira, eta literaturan esan daiteken gauzarik horrenak oso sinesgarriak dira. Ez dakit segidarik izango duten, baina, badaukate beste liburu batzuk eta beste trama batzuk argitzeko aineko indarra badute bi personaje hauek. Esan bezala, telebistaren munduan dago girotua, Jonek oso ondo ezagutzen duen mundua da, pentsatzen dut, lagungarri izan zaiola, eta oso sinesgarri egiten da, fikzio horretan, argumentu horretan gertatzen diran gauza guztiak. Suspense handiko novela da, eta gero eta trama korapilatsuagoak egiten ausartu dela, erakutsi digu liburu honetan, eta azkenengo saundura arte mantentzen da suspense hori, eta irakurlea jarraituko diola ondo irakurketari. Eta aurreko novelatan bezala, bere nik uste bertuteetako bat hizkuntzaren erabilera bera da. Estilo alde batetik, badaukan umore garratz puntu hori, eta hizkuntzaren erabilera arina, aberatsa berean oso sinesgarria, eta oso errez irakurtzen dana, baina horrek ez du esan nahi hizkuntza erresagamik, ez? Euskerak dituen baliabide guztiak erabiltzen ditu, eta gaina berriak ere asmatzeko gauza da. Eta batez ere pertsonaia bakoitzari ematen dio dagokion hizkera, eta esan bezala horrek oso novela sinesgarriak egin.